Kantatzera niazu alhegera gabe, ez baitut probetxurik tristaturik ere. Ni une batxigamben gizonik hilgabe, sekulakoz galerak enetako dire. Mila zortzieunta hamabosgarrena, ni azparnen preso hartu nindutena. Pluma gaineko premu orok dakitena, galeretan igatu beharko naizena. Ala zori gaitzeko premu izaitea, aharek eman baiteraut betikotz kaltea. Aitari galdeginik sortzeko partea, galeretan eman nau hause duk dotea. Ene haitan da gizon kontsideratua, semia galeretan du segurtatua. Duna hiotoitzean belaunikatua, saindu iduri depu madarikatua. Lehen kusia kadet borda xuri, fagore bat banuke galdetzeko zuri. Ongi adreza zaite ene arrebari, ene saltzeko zon bat ukanduen sari. Aita haintzinean ta arreba ondoko, osaba burgesori diru fornitzeko. Ez ordian nenetzat bosei liberako, galeretan bederen leherregiteko. Elizan sartzen dire devozionerekin, iduriz badoatzila saindu guziekin. Beren liburu eta arrosarioekin, debruak bestagonik einen du heiekin. Zortzigaren bertsua anaiaren dako, kontseilu bat banikek irie maiteko. Ontsa gobernadi etzaik dolutuko, ni baitan etxenplua errez dukartzeko. Zuri mintzun itzaizu hoiaita zilarra, ardura dudalarik begian nigarra. Zuretan ere arraza borda xuritarra, galeretan naizenu ni bainiz bakarra. Kantu hauke manditut paueko hirian, burdinez kargaturik oi presondegian. Baita kopiatu denbora berean, oro kantaditzaten azparne herrian. Kantu hauke manditut esangrinatzeko, ahide adiskidek uraie hartzeko. Eta partikulazki aita zuretako,
kantu aukaditzean semia zorroitzeko